Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 23 astelena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Nuria Kuiarekin egon gara hizketan. Atera berri duen diska 11 gau izenekoaren inguruan hitz egiteko. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1913an Argentinan sexu esplotazioa eta pertsonen salerosketa debekatu zituzten. Urte batzuk geroago, 1956an, erbesteko Eusko Jaurlaritzak nazioarteko lehen Euskal Biltzarra antolatu zuen Parisen. Egun berean, baina 1974an, Espainiako poliziak Eva Forest atxilotu zuen Madrilen. Eta bukatzeko 2014 urtean, 400 lagunek herri harresia egin zuten Loiolan. Mozorraturik poliziak atxilotu nahi zituen 5 gazte babesteko. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean egun bat beti berdin tabernan komikiaren aurkezpena egingo da Labagunean, Iruñean. Komiki azokaren baitan, egun bat beti berdin tabernan komikia aurkeztuko du Asier Iturralde Gastonek. Beti berdin tabernan urteetan zehar sortutako pertsonaiak eta pasarteak biltzen ditu. Taberna baten egunerokotasuna istorio txiki autobukatuetan kontatuta, beti umorez eta zinismo ukitu batekin. Arratsaldeko 7etan Laban Mikel Begoñak moderatuta. Ostegunean alde batetik euskara eta munduko hizkuntza gutxituak hitzaldia egongo da Pikuxar Euskal Txokoan, Irurtzunen. Euskara eta munduko hizkuntza gutxituak izeneko hizkuntza komunitateen arteko elkarrizketa antolatu du Irurtzungo Pikuxar Euskal Txokoak. Solasaldian parte hartuko dute hainbat hizkuntza gutxituen hiztunek. Arratsaldeko 7etan Pikuxar Euskal Txokoan. Beste alde batetik Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan irakurketa kolektiboa eta tertulia dialogikoa egongo da haurrentzat. Gerra oso ilustrazio politak dituen liburua da. Hitzek esaten dutena eta ilustrazioek adierazten dutena irakurri eta aztertuko duzu. Eta ondoren irakurritakoari buruz denen artean hausnartu eta hitz egingo duzu. Bake eta bizikidetzarako liburutegiak programaren barruan. 8 eta 12 urteko bitarteko neska mutilentzat. Igandean, Nahiak kantata kontzertua egongo da Baluarten. Nahiak kantata kontzertuan 14 pieza zuzenduko ditu Inigo Kasalik, eta gaurkotasun handiko gaiak dira bertan baliosten direnak. Nafarroko Ganbera abesbatza, Atarrabia abesbatza, Pate Ziganda helduen abesbatza eta San Andres abesbatza egongo dira Baluarteko oholtzan kantan. Arratsaldeko 8etan izango da kontzertua eta sarrerek 15 euro balio dute. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak graduazio tasarik onenak lortu ditu lanbide heziketan eta batxilergoan. Erdi mailako ikasleen 76,1ek eta goi mailako ikasleen 78,8ek 4 urteetan dute titulua. Lana goiz uztea erdira murrizten da. DBH-ko ikasle errepikatzaileen tasa 8,6tik 5,6ra jaitsi da azken hamarkadan. Argazki nagusian, Iruñeko erraldoiek Gaztelu plazan protagonizatutako dantzetako baten une bat. Titularrean, euriak ezin izan zuen festarekin bukatu. Erraldoiak eta duguna protagonistak San Fermin txikin. Goiko berrian, estatuak 34 helegite jarri ditu Nafarroako legeen aurka. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Patxi Mangado arkitektuaren hitzetan, inbertsio funts handiek zapatak balira bezala egiten dituzte pisuak. Eskuinekoan berriz, auza uholdeen ondoren suspertu da. Diario de Navarraren titular nagusian, atzerritik Nafarroara iritsitako pertsonen kopuruak marka historikoa ezarri du. Azken erregistroak 15.500 kontabilizatzen ditu, 10 urte lehenago baino 4 aldiz gehiago.
Argazki nagusian, asteburu osoko zaparradek ez dute eragotzi Runa Parkera jende asko etortzea. Titularrean, hamburguesa gozea. Ehunka lagun Iruñeko Champions Burgerrera joan ziren. Beheko argazkian, ultzaman metro karratuko 100 litro baino gehiago jaso ziren. Titularrean, auzak ekaitzaren ondarrak garbitu ditu. Eskuineko berrietan, alde batetik, feriatzaile bat atxilotu dute Uharten adingabeei ukituak egiteagatik. Beste alde batetik, Antonio Garriguesen hitzetan, amnistiak tentsioa arintzen lagundu du Katalunian. Jarraian, jokoarekiko mendekotasunak markatutako bizitzak. Goiko berrietan, batetik Aldapako San Ferminek agur esan dute modu handi batean. Bestetik, mamiek agintzen jarraitzen dute usuen. Azkenik, Elizondok Pirinioetako ganadurik onena biltzen du. Gara egunkariaren titular nagusian, EH Bilduko Nafarroako bozeramailea den Laura Aznalen hitzetan, negoziatzeko prest gaude, baina zorrotzak izango gara. Ikasturte politikoaren hasieran begirada guztiak koalizio abertzalearengana zuzentzen dira. Maria Txibite honen menpe baitago datozen hilabeteetan ganberara iritsiko diren aurrekontuak eta lege giltzarriak onartzeko. Hala nola, industria, despopulazio eta unibertsitate legeak eta batez ere osasun lege berria. Argazki nagusian, Aiora Belartieta Arraun Lagunakeko arraunlaria dugu. Honen hitzetan, pixkanaka taldeak aurrera egin du eta aurten lehertu egin da. Ezkerreko berrian, Aldetiken 3. garaipena jarraian lortu du. Beheko berrietan, alde batetik, distirak bizitzaren kantua hotzaren aurrean. Beste alde batetik, itzultzaile neuronalak eta euskararen sustapena. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, IPES elkarteko Amaia Zufiaren hitzetan, feminismoan janztea bilatzen dute ikastaroek jarrera kritiko aktiboa izateko. IPES elkarteak Iruñeko udalaren laguntzarekin feminismoaren eskola formazioa eskainiko du. 2 maila izanen dira aukeran eta urritik maiatzera eginen dituzte ikastaroak astelehen arratsaldez. Gaur zabaldu da izen emateko epea. Eskuineko berrietan, goikoan, itxita egongo da gaur NA 624 errepidea Azkoien eta Andosilla artean. Goizeko 7:00 arratsaldeko 7:00 bitartean etengo dute trafikoa, Azkoiengo noranzkoan. Errepideko zorua konpontzeko eta birgaitzeko lanak egingo dituzte urrian zehar eta aurretik errepidea sendotuko dute lanak gauzatzeko. Behekoan, gizonezko bat atxilotu dute Uharten, hainbat adingaberi ukituak egiteagatik. Larunbatean egindako eraso sexualak gaitzetsi ditu udalak eta biktimei zein familiei sostengua adierazi die. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelehena ostarteak izango ditugu, zerua hegoaldean garbiago egongo da. Leku gehienetan ateri eutsiko dio, baina ez da baztertzen kostaldean noizbehinka zaparrada batzuk egitea, batez ere Lapurdin. Egunaren amaieran erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugaritu egingo dira. Kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean ipar-mendebaldekoa izango da nagusi eta indartu egingo da. Temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez, 20 gradu ingurukoak izango dira. Asteartean hodeitza aldakorra izango da. Une batzuetan eguzkitsu egongo da eta egun amaieran hodeiak ugaritu egingo dira. Hala ere, ateri eutsiko dio. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da. Goizean hego ukitua izango du eta arratsaldean iparraldekoa. Temperatura maksimoak pixka bat igoko dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Nuria Kuiarekin egongo gara, diska berria atera duenak. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, atera berri duzu 11 gau diska, ezta? Bai, hori da. Atera dugu orain iraiak 6an, eta orain gaude pixka mugitzen eta promozioa egiten. Eta kontatuko diguzu pixka nor den Nuria Kuia, nola definituko zenuke zure burua? Ni Donostiko naiz, 29 urte ditut, eta musika betidanik egin dut,
11 urterekin hasi nintzen gitarra jotzen, eta geroxeago pixkat ja nire abesti propioak idazten eta abesten. Eta 2018an nire lehenengo EP txiki atera nuen, Lluvia de Marzo en Venecia, eta 3 urte geroago ja bi single berri atean itun talde formatuan, eta pixkat beste estilo batzuetan, jazz, soul eta estiloien inguruan, ze lehenengo lana akustikoagoa izan zen, eta orain atea dudan lana, berdin, pop, jazz, soul ukituekin, eta pixkatortik talde formatuan eta instrumento gehiagokin. Eta abesle moduan ikasketak jaso dituzu? Bai, hori da, ahaztu zait esatea bai. Musikenen ikasi nula, jazz kantua, eta hori iaz bukatu nuen justo gradua, eta bukatu eta gero diskoarekin sartu nintzen. Eta nola izan zen zure 2018 horretan ateratzen nuen lehen diska? Zergatik erabaki zenuen diska ateratzea? Bueno, izan zen nire lehenengo lana nahi nuela hori, nire abesti propioak kalera atera, ze gehienetan kontzertuetan bertsioak eta egiten ditun, eta abesti propioak ere batzutan, baina gehien bat bertsioak, eta nahi nuen pixkat, hori nire abesti propioak mugitu, eta nire musika pixkat atera, nire identitate musikala ateatzeko eta handitzeko eta ezagutarazteko, ez? Eta pixkat horregatik. Gero mugitu nahi nuen, hasi nintzen beste estiloetatik mugitzen, eta nahi nuen pixkat, sartu beste estilo batean, jazz eta mundu hortatik abiatuta. Eta zer suposatu zuen lehen diska horrek zuretzako? Bueno, pixkat sartzea gehiago musikaren munduan, ze egiten nuen musika, baina ez negoen hain sartuta hortaz bizitzea, eta nire musika mugitzea, eta izan zen pixkat, nire izena artista independente bezala mugitzeko, eta esateko, sortzailea naizela, eta pixkat erakusteko hori. Eta gero, abesti batzuk talde moduan eskaintzen zenituen, eta abesti batzuk bakarka? Momentu hortan, lehenengo diskarekin gehien bat, beti bakarrik izan zen. Aldatu zen, grabatu nuenean lehenengo bi abestiak talde formatuan, 2021 batean, hortik aurrera jasi nintzen bilatzen kontzertuak talde formatuan emateko baita, ze azkenean soinua handiagoa da, eta kolorez berdinak probatzen ditut taldearekin, eta soinua askoz potoloagoa, ez? Orduan, hasi nintzen talde formatuan ere mugitzen, baina jarraitzen dut ere akustiko moduan ni bakarrik, ze azkenean errazago da aurkitzea kontzertuak, eta segun eta lekuan zein dan, formatu hori gehiago funtzionatu daiteke bakarka, baina gehien bat orain nahi dut mugitu taldean. Eta azken diskoarekin bestiak gehiago, hobeto defendetzen dira talde formatuan, ze akustikoan galtzen da pixkat abestien ideia. Eta esan bezala, diska berria 11 gau deitzen da, zergatik izen hau? Bueno, 11 gauzan, atea dudan bigarren singela, da abesti bat, diskoaren abesti bat, eta erabaki nuen izena izatea hori, ia esan, ez neukan oso argi zein jarri izen moduan, diskoaren izen bezala, baina pentsatu nuen abesti baten izen hartzea ideia hona zala, eta gainean formato fisikoan 11 abesti dira, orduan pixkat englobatzea 11 zenbakiarekin, eta gauen gaia nik usteet garrantzitsua dela ere, zerikusia dakala pixkat abestiak sortzen ditugun momentuan askotan gauetan diela, orduan usteet erlazioa dagola eta polita zala izen bezala. Inspirazioarekin 11 gau, 11 abesti, eta pixkat hori. Eta portadak ere badu honekin zerikusia, ez da? Hori da, portada Arturo Martinek diseinatu du, nire bikotea dela, eta dia 11 gau, dia 11 bineta ezberdin, pixkat irudikatzen 11 gau ezberdin, ez? Eta pentsatu daiteke,
bakoitza abesti bat izan daitekeela eta gau bat irudikatzea, gau bat dela abesti bat, ez? Orduan, bai, pixkat hortik dijoa ideia. Eta zer kontatzen digu diska honek? Bueno, gehien bat dia sentimenduak edo nire bizipenak, adibidez, Ciudades Fantasma, abestia idatzi nun konfinamenduan, eta pixkat, momentu horretan sentitzen genuna, eta kontatzen du pixkat hori buruz. Gero beste batzuk maitasunezko abestiak dira, denboraren aztarnak denborari buruz, eta pixkat, dia hori, nire bizipenak eta azken urteetan bizi izan ditudan egoerak edo pixkat kontatzea. Adibidez, badago abesti bat pixkat arraroa letran dela Puerto Rico, eta hori egin nuen gauetan esaten dituen ametsak apuntatzen kuaderno batean, eta horrekin egin nuen letra bat, ideia, historia ezberdinekin, ez dakatela zer ikusirik bata bestearekin, baina pixkat historia, pixkat eroak, baina nik uste divertigarria dela bestia. Eta estiloari dagokionez, esan duzu lehen diska berri honetarako aldatu egin duzula, ezta? Hori da, lehenengo diskan izan zen akustikoagoa, gitarra eta hotsa soilik, eta hori, gero musikenen sartu eta gero, hasi nintzen pixkat influentzia ezberdinak sartzen, hori jazz estilokoak, soul, neo soul, badakata besti bat bossa nova erritmoa sartu dudala, eta pixkat landu edo ezagutu ditudan, azken urtetan ezagutu ditudan estiloak eta teknikak sartu ditut orain disko honetan. Eta zaila egin zaizu estilo ezberdin batean aritzea? Bueno, azkenean egon naiz 4 urte musikenen estiloa ikasten, ez dut jazz estilo puro bat egiten, da fusio bat pop eta jazz soul estiloen artean, eta, bueno, abesti askok izan dira hori musikenen landu ditudala, edo musikenen sartuta baino lehen eginak nituela, baina musikenen pixkata eraldatzen joan diela, hori, ikasten nuen moduan, moldaketak egiten, eta pixkat pentsatzen taldera eramateko nola egin nahi nuen, eta erreferentziak entzuten, eta ideiak hartzen beste abestietatik, eta, bueno, pixkat hola. Orduan, prozesu luzea izan da, eta momentu batzutan zaila izan da, pixkat pentsatzea nondik joan, nola egin instrumentu guztiekin, ze azkenean egiten dut pixkat dena paperak, partitura musikarientzat eta dena, orduan puntu hortan bai dela lana, baina, pixkanaka egiten joan naiz, ez da dena bapatean izan, orduan, hor egon geha eta laguntza asko jaso dut musikarien aldetik, Josu Erbiti izan dela estudioan teknikaria, baita ere produktore lana egiten du askotan eta ideia asko eman dizkigu, eta, pixkat hori. Eta noiz hasi zinen diska honen prestaketekin? Bueno, egia esan, berez, lehenengo bi singelak atean nituenean 2021-2022an, bi horiek egongo diela ere formatu fisikoan, momentu hortan ja nahi nuen diskoa grabatu, baina, karo, musikenen nengoen justo bigarren edo hirugarren kurtsuan ez dut gogoratzen ja edo, lehenengo ez dakit, lehenengotik bigarrenera pasatzea, eta orduan konturatzen nintzen lan asko dela, eta momentu hortan ez zegoela dena prest egiteko, orduan erabaki genuen bi horiek grabatzea, baina hori, azkenean abesti batzuk musikenen sartu baino lehen idatzi nituela, lehenengo ideiak, orduan, claro, prestatzen orokorrean, urte asko, ze daude abesti batzuk idatzi nituela lehen, baina gero beste batzuk idatzi nituen musikeneko azken urtean, eta beste abesti zarroiek musikenen nengoela, hasi nintzen aldatzen eta pixkat moldatzen, eta den orduan, izan da urte askotako prozesu bat, baina batez ere musikenen bukatu eta gero, osea, iaz ekainetik hasi nintzen prestatzen gehien bat, eta urrian edo hasi ginen ensaioekin eta hori, baina karo, nik neukan egon naiz lan gehiago egiten lehenagotik, ze egon nintzen hori, paperak prestatzen, ideiak pentsatzen, eta dena. Eta nola erabaki zenuen hainbeste urteko lana izan da, benga, jazta, hau izango da azkeneko kanta eta disko bat eratuko dut.
Bueno, izan zen, karo, neuzkan hainbat abestia inak eta erabaki nuen sartzea azken abestia izan zen, musikenen konposatu nuen azken abesti bat. Eta zalantzak izan nituen sartzea edo ez neukan oso ziur, baina, bueno, erakutsi nien ere musikariai eta gustatu zitzaien, eta, bueno, esan nuen, palante. Eta hori izan zen ja azkena. Ze gero, bueno, neuzkan beste ideia batzuk, baina oraindik ez zeudela oso eginak, eta esan nuen, bueno, hau ja aurrera egingo dut, eta zentratuko naiz pixkat, ez dakit, erabat izteko edo moduan, ez? Osea, ja urte batzuk pasadia, eta orduan ja izteko etapa hau, eta ja aurrengoa etorriko da, baina pixkat abesti horiek neuzkala hor pendientea inbeste urte, pixkat bukatzeko horrekin. Eta norbaitekin elkarlanean aritu zara diska aurrera atera ahal izateko? Bueno, gehien bat nik bakarrik egin dut. Bai, adibidez nire bikotea lehen esan dudan Arturo Martinek ere lagundu dit asko moldaketa batzuetan, haizezko instrumentuen paperetan eta batez ere, bi abestietan. Eta hori, baina gehien bat nik egin ditut moldaketa, gero ere hori ensaioetan taula, musikariek asko aportatzen dute, ideiak, adibidez, hemen nik mozketa egingo nuke, edo hemen nik egingo nuke instrumentu egian, bateriak proposatu zuen gitarra elektrikoa ordez, nik egingo nuke hemen gitarra akustikoa, ez, ideia horiek, orduan, pixkat, ideia horiek hartzen eta guztie batera aportatzen, hemen nik egingo nuke soinu hau, ezakit, ideia horiek, pixkat. Eta diskoa aipatu zuen bezala hemen Iruñan grabatu zen, ezta? Hori da, Josu Erbitiren estudioan, egon ginen grabatzen, hainbat egunetan, eta esan oso gustora, Josu Erbiti dela, super profesionala, eta gaina ere musikaria dela, orduan ideia asko dazka, eta nik beti galdetzen nion zuri, zaizu ezakiz eta asko gustatzen egiten zutea bere ze pentsatzen duen, orduan, oso gustora berarekin, bai. Eta pozik zaude geratu den emaitzarekin? Bai, oso pozik, egia esan entzun nuenean hasiera, izan zen, por fin, dakat, hainbeste denboran zehar pentsatzen honi buruz, eta ja hor egotea eta entzuteko prest, eta pixkat urduri, jendearekin zeharrera, ez? Baina oso ondo. Harrera ondo, jendearen harrera? Bai, egia esan hori, jendeak oso, harrituta batzuk ze aldaketa, ez? Beste lanetatik eta orain hori haizezko instrumentuekin eta soinu berriak ere diela pixkat modernoagoak eta elektronikoagoak baita, sartu ditugu hori efekto batzuk, sintez eta ez dakiz eta pixkat soinu berrietatik mugitzen, nahiz eta beste estilo agian zaharretako ideiak hartu, jazz estiloa den moduan, baina pixkat berritzen efektu horiekin eta modu horretan pixkat nahasketa hori egiten. Pop elektrikoa ere aipatzen da, ezta? Zer da hau? Elektrikoa deitzen da akustikoa ez denari, ez? Osea, gitarra elektrikoa, bajua sartzea, pixkat akustikotik ateatzea, talde formatuan edo egitea, eta gauza da elektrikoa hori buruz egiten dela, eta elektronikoa lehen aipatu dudala da pixkat hori esan dudana, ez? Efektuak, pixkat sartzea soinu ordenagailuarekin soinuak sartzea, ez izatea instrumentuak, instrumentu akustikoa esan nahi dut, orduan pixkat soinu guzti horiek hor efektu moduan edo sartzea. Eta orain behin diskoa kaleratua izan dela, ze plan dituzu? Batez ere zuzenekoak mugitzea, orain gaudela pixkat hortan. Momentuz dakagu lehenengo aurkezpen kontzertua urriak 31ean, eta kalera Kutxa aretoan, Sara Mansiarekin batera, nire laguna dela, eta egingo dugu bi kontzertu egun berdinean elkarrekin, biak hori disko berria aurkezten, bera ere dagoela hortan. Orduan momentuz hori daukagu, eta orain nago hori pixkat itzeiten urrengo data batzuk izteko, oraindik hori. Ezin ditugula esan, baina hortan gaude. Eta ja bukatzeko, Nuria, zer da diska honetaz espero duzuna?
Bueno, esan deguna, ez, pixkat mugitzea eta zaki nire musika gehiago entzutea, agian estilo berrietan sartzeakoan, eta pixkat soinu hobeagoa izatea eta mugitzea eszenatoki berrietan eta handiagoetan, geroz eta gehiago, espero dut, pixkat hori, nire musika mugitzea eta jendea gozatzea berarekin nik gozatzen dudan bezala. Bueno, Nuria, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz baten den zure diskaren harrera. Mila esker zuei ere, gonbidapenagatik eskerrik asko. Bueno, ondo segi, agur. Berdin, agur. Orain bukatzeko 11 gau izeneko kantarekin utziko zaituztegu. Bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.